Aitor Maturiz Urdulizen bizi da, baina urtzaroaz operan eman zuen. Biologia ikasi zuen, bere zaletasunen artean, kirola, bidaia, natura zaintza eta nekazaritza ekologikoa. Bidaia esente egiten ditu, haien artean Namibia, Botswana, Zimbabue, Vietnam, Tailandia, Laos, Kamboia eta Txina. Egin duen azken bidaian, 6.400 kilometro egin zituen Mekongi ibaia goraz bizikletaz eta 1.100 kilometro piraguaz ibai erdiara. Eskerrik asko Aitor, zu denbora gurekin partekatzeagatik. Bidali genizun e-mailean komentzatu genizun bezala, gure biderako enbasadoren artean zu sartu nahi zintu. Zu aukeratu zaitugu kirol trebea eta abentura zalea zarela. Zure blogean irakurri dugu natura, kirola eta abentura direla zure zaletasunik importanteena. Hauen agira, galdera batzuk egin nahi dizkizu. Bidaiak tiralaka, badakigu bidaiak bakoitza bere garrantzia duela, baina zein izan da gustukoena? Bueno, gustokoena esateko azkenengo hau. Beti azkena izaten dira hoberenak, baina bai, batez ere orain dela 2 urte egindakoa izan zen pasada bat. Hori Mekongi ibaia bizikletaz jutea betik Vietnametik Txinara bizikletaz, hori zen pasada bat, eta gero jaistea piragorekin izan zen izugarri. Baina baita badaukat buruan beste bidai bat, bizikletaz hasi nintzenean bidaiatzen, orain duela 5 urte edo, eta hori markatu zitzaidan pilo bat. Esperientzia izan zen oso interesgarria hori, zelako lehenengo aldia bizikletarekin ibiltzen beste herrialde batean. Eta noiz sortu zitzaizun bidaiak egiteko gogoa? Bueno, ja txikitatik pilo bat bidaiatu nuen nire gurasoekin, batez ere hemendik peninsulatik, eta gero nire lehengusua da esploradore moduko bat, eta 20 urterekin hasi nintzen pentsatzen hegazkin bat hartzea Afrikara juteko, eta azkenean lan egin nuen pizkatxo bat, eta dirua lortu nuenean, joan nintzen Namibia, Zimbabue eta Botswanara. Eta, izan alda, 20 urterekin izan zen nire pasioa hori bidaiatzarena. Zure bideetan bizikleta esaten da garraia nagusia, zergaitik? Era ezberdin batean ikusten duzulako kultura, jendea, herrialde bat. Normalean bidaiatzen dugunean egiten dugu autobus batekin edo bidai antolatu baten bitartean, baina bizikletarekin da beste gauza bat. Astirago joaten zara, egoten zara kontaktu hurbilean jendearekin, sartzen zara pilo bat haiengo bizimoduarekin. Eta baita behar dituzu pilo bat egun. Bizikletaz ibiltzea ez dira ohiko oporrak, ez dira 25 egunekoak edo hilabete batekoak, normalean izaten dira pila bat hilabetekoak. Orduan, ez dira errazak egiteko, zera dituzu pila bat oporrak edo denbora libre edo dirua azkenean da oso merkea bizikletarekin jutea, ez duzu autobusari hartzen, ez duzu lo egiten hoteletan, camping-dendetan, eta azkenean merkea da, baina da bitxia hori kontaktuagatik. Bizikletaz bidaiatzen baduzu ezin duzu motxila handirik eraman. Zure blogean Nok de Blotasen eraman zenuen gauza zerrenda ikusi dugu. Badago sobran edo faltan izan zenuen gauzarik? Bueno, bizikletarekin ibiltzea da motxilero moduan, azkenean, motxilero izatea orain daude hasiko de moda, ni alforjekin joaten naiz. Alforjak badakizu esaten hori motxila txikitxoa jartzen dituzula parrillan, bizikletako parrillan, eta horrelakoak izango dira, eta azkenengo honetan eraman dituen lau alforja. Bi atzean, eta jarri nuen beste parrilla bat aurrean, txirrindulari, beste bi txikitxoak eramateko. Izango ziren 6 hilabete, orduan Tibetera joango nintzen, orduan behar nuen saku lodi bat, behar nuen plumiferoa, praka lodiak, eta azkenean pila bat gauza eraman dituen. Soberan, beti daude gauzak soberan. Azkenean eraman nuen portatil bat, argazki kamera, iPod, horiek ez dira beharrezkoak.
Zer gehiago, kanpin denda, beharrezkoa, agian ez da beharrezkoa, baina arazoren bat izaten baduzu, egoten bazara 2 egun, 3 egun, herriren bat topatu barik, hobe da kanpin denda bat izatea lurrean alrazoro egin baino. Zer gehiago, beti eramaten dut bridak, badakizu ezer diren, bridas. Bueno, dira unas tiras de plástico eta, apurtzen zaizu zerbait, brida horiek dira pasabat eta cinta americana, beti eroaten dut, con cinta americana arreglas todo lo que sea. Eta gero, topatzen baduzu herrizkaren bat edo, bertan agian konpondua duzute zerbait. Gero kontatuko duzu eta esan nuen arazoren bat, hori txerritularekin. Baina beti, beharrezkoak diren gauzak dira, botikin bat. Tirita, betadine, gasak eta nahiko, txubaskero bat, kamiseta bat, praka bat. Eta besterik ez beharrezkoak diren gauzak horiek dira. Eta gero, ja hortik aurrera, cinta americana eta bridak, beti, eta jazta. Gero ja dira extras. Visa edo dirua, eta badago. Baina, badazpada, sartzen duzu pila bat gauza. Txubaskeroak, baita txubaskero prakak, ez dituzu eraten 2 kamiseta 3, 2 praka, kantxontxillo... bakarrik 2, baina, zeratzen duzu astero garbitzen, egunero. Bideratzen dut batez ere bainu jantziekin, ez dut eroaten kulotak, badakizu zer diren kulotak, ziklistak eroaten maspuma ipurdian eta nik horiek duten abiltzen, maspuma hori izerdiarekin eta guztitzen da eta hurrengo gunean sartzea da pizka bat hasi nazkagarri eta izerdia geratzen da gero como kristalitos, ez duzu nabaritzen, baina eta gero ipurdia txirromilari baten baina niri ez dituatere gustatzen ari kuloteak. Zerberetan hainbat lagun ezagutu dituzu, Niko, Martino, Eneko, nola ezagutu zinuten, nola? Vale, badaukazu hor Nok de Blotas, justo hor agertzen da Eneko. Begira, hori da, nirekin agertzen dena da Eneko. Hori da nire lagun bat. Konpondu da? Oso, eza bai, makina. Bueno, hori da Eneko, nire laguna. Bidaiatzen dudan bakoitzan, saiatzen dut berarekin egiten. Bakardadea dago nahiko ondo, sentitzen duzu zure barnean pila bat gauza, baina lagun batekin bidaiatzen baduzu, momentuak dira alaiagoak eta arazoak izaten badituzu hobeto eroaten dira arazoak. Orduan hori da nire lagun bat, txopelako lagun bat, hori Eneko. Gero esan duzu Niko, ezta? Niko ezagutu nuen Tibeten, azken bidai honetan. Hasi nintzen Enekorekin eta egin genituen 1.800 kilometro edo 2.000 horren inguruan. Eta bera joan zen Txinako hegoaldean, joan zen etxera, joan behar zuen lan egitera. Orduan geratu nintzen bakarrik eta hasi nintzen bidaiatzen berriro bakarrik eta topatu nuen Tibeten Nikorekin. Eta bera zen tipo bat lan egiten zuena Txinan eta bere oporretan hartu zuen txirrindula eta joan zen Tibetik bidai bat egitera. Eta Tibeten ezagutu nuen eta 10 egun eman genituen. Eta gero bestea Martino, Nikorekin nintzen bitartean ezagutu genuen, nola zen hau. Bera zijoan Tibetik, nondik? Kazajistanetik Txinara zijoan, eta Txinara sartzerakoan Tibeten hor topatu ginen.
gu agindua zen Goruntz eta bera zijoan Beruntz. Eta topatu ginen, eta bakarrik egun bat justu zen gaua, eta lo egin genuen leku berean, eta bera zijoan bera, eta hitz egiterakoan hori zer egingo duzu, non dizatu, ez dakiz, nire intentzioa, nire asmoak ziren, Mekon ibaia jaiztea Piraguarekin. Joan Mekon ibaiaren kursoa edo jarraitzen Goruntz, eta gero asmoa zen jaiztea Beruntz, Piraguarekin. Eta esaterakoan esan zuen, zelako ideia ona, noiz egingo duzu hau, ez dakiz zer, nondik hasiko zara, eta esan zuen nahiko interesatua zegoela, eta abisatzeko nondik hasiko nintzen, eta agian etorriko zen nirekin. Eta azkenean topatu ginen leku baten Txinako hegoaldean, erosi genituen 2 piragua, eta biok batera egin genituen 2.000 kilometro Mekoi ibaia bera. Orduan, 2 hilabete edo egon nintzen berarekin. Eta bidean erakutu nuen Martino. Italiarra zen. Eta niko argentinarra. Eta neko sopela Ziur gaude zure bidaietan hainbat pasa dizu gertatu zaizkizula, baina ezin izan da arraroena. Arraroena. Gertara pilo bat, izan ditut, baina hasi bitxiena edo nirekin eroango dudana betirako uste dut, bizitza osoan, zen Mekoi ibaia jaizten Piraguarekin, Martinorekin, zen pizkatxo bat arriskutsua hasierako tramo 3 egunak izan ziren, lehenengo 3 egunak pizka bat hasi beldurra pasatu genuen. Zegoen nahikotxo hori rapidoz, remolino handiak, eta lehenengo orduan Martin hori remolino bat jantzuen. Piragua sartu jarri zen, buruz bera, boda, ez dakit nola zan, harrapatu zitzaion, eta beste leku batetik agertu zen Martin. Esan genuen, un susto de la leche. Eta orduan, ginen pizka bat urduri. Eta 3. edo 4. egunean, baritu zen pizka bat Mekoia, ibaia, eta batean Martinok esan zuen, begira hor dago sube bat. Sube bat baldin bada, madrenia ze izango den hori. Mekoi ibaian badaude Kid Cobra, ez dakit ezagutzen duzuen, kobrarik handiena, badago Piton Birmana, eta beste constrictor edo horrelako esalakoak, eta esan zuen, begira hor dago sube bat. Joango gara ikustera. Ez da sube bat, zer egontre da hori, nutria bat edo... Eta urbiltzerakoan ikusten honen nutria antzeko zerbait zela, eta zegoela remolino txiki batean saiatzen irteten remolinotik. Eta gizakoa zegoen horrela, eta batzutan egur ateratzen ahotik, batzutan sartzen zen barrura, ateratzen nola botak egiten, gizakoa eta sartu nuen remoa, handik ez zegoen remolino handirik, bakarrik hori txikia, baina berantzako zen oso handia, eta remoa hartu nuen, remoarekin horrela, eta geratu zen remoa, palan. Lasai, tranquil egon, orain jogo gara ertxera, lasai egon, eta ikaratu egin zen, eta sartu nuen Piraguan, atzeko partean, eta zain geldi hor, orain jogo gara ertxera, zetorren rapidillo batzuk, hor geldi eta beldurtu egin zen, ikaratu egin zen, eta berriro jauzi zen urara. Eta ez nuen ikusi, zegoen beste rapido handiago bat. Piraguarako zen handia, baina berantzoko bestea baina asko handiagoa. Eta sartu zen barrura, eta ez nuen ikusten, sartu nuen berriro pala, eta bera bazekien pala zen la vida, eta atiran duen pala, eta zegoen horrela eta Igeli horrela, mesedez, jarriko dizut aurreko partean, zeratzeko zaizu gustatu, aurreko partean, venga, mesedez, lasai egon, ez zen aldebez, lehenengoan jarri duen hor aurrean, eta jauzi egin zen, eta aurrengoan atzean jarri duen.
venga, mesedez, egon hor, gura maneukan hor hogei litroko bidoi bat, egon hor, lasai, joango gara, ikusten duzu zerretatzen dezozten bazara, eta zetorren rapidilloa, macho. Bueno, orduan, jarri, hasi ginen eltzera juten, ze ikusi duen horrelako ondartza txikitxo bat, eta batean mugitzen hasi zen, mugitzen. Eta zen nutria bat, horrelako antza, baina zen nutria bat. Eta, lasai, ze, Miko ibaia da nahiko zabala, orduan batetik bestera juteko, nahiko luzea da. Erdian basauz, erdian minutu txupare bat edo, ja izango dituzu ala gurutzatzeko. Bueno, orduan, azkenean batean nabaritu nuen zerbait hemen, bizkarren, Martino! Zer dago egiten? Martinorekin, Martino italiarra da, eta pentsatuko duzue, gazteleraz eta italiarra zitzen ingo genuela, ez, ingelesez. No nos poníamos de acuerdo ni para atrás. Ez ginen adosten, itxegiten zuen italieraz eta ingelesez, mesedez. Azkenean badira nahiko antzekoak, baina ezinezkoa ulertzeko. Bueno, azkenean, zer daukaten ez zer egiten ari da, daun nahiko hurbil zugan. Bueno, lasai, venga, goaz, lasai, eta, ez dakit zergatik, baina nik uste dut, daukatela antza, así como lianas edo, sentitzen zen, nahiko azalgo, eta hasi zen, igotzen, hemen irraxetatik horrela, mira, Martino, it's beating me, ez dakit zer nion, me está mordiendo, daun igotzen, eta zeukan horrelako garrillak, eta, hacía daño. Bueno, venga, lasai, goaz, eta jarraitu zen, eta azkenean jarri zen hemen txanoan, horrela, eta sentitu zen, como super gustura, eta geratu zen orgoian, eta Martino hori begiratzen, eta Martino barre egite, pirata moduko, baina loro beharrean, horrelako bitxoak, azkenean, ailegatu ginen ertzera, ondartza txikitxora, eta ikusterakoan jaba ginela hurbil, jarri bota zen, eta haien zuen pizkatxo bat, eta zegoen gizajoa hori, dardarka, botak egiten, eta goratzen dut oso zen bitxia edo polita, ezakiz, azkenean, ez baginan egongo, lian niko zen bitxoa. Eta, azkenean agian nintzen, zehortik badaude suge handi pilo bat, eta, gero konturatu ginen hori zela mangosta bat, ez dakizela zer diren mangostak, bada el único bicho que es capaz de matar a una cobra. Kobra baten hori erasoa edo, hori da, ondo baginuz. Hori zen, ikusterakoan zen horrelako nutria bat, behira hor dago kobra batekin, badira super askarrak. Eta badiru ez daukatela horrelako garrak edo dekote, vamos. Gero izan dituen hemen markatxo batzuk bizkarrean. Mangosta bat zen. Eta izan zen oso momentu polita, guretzako, biontzako. Eta, bitxabeka zen, geratu zen gero hor darragalka zuai txiki baten azpian, eta hartu nuen pixka bat ogi, emoteko, eta, zegoen beldurtuta, eta, ez zuen ezer jan. Horrela, eta Martino joan zen baita, berari jaten emotera edo ikustera, eta berari egiten zion horrela, eta kurioso niri, abian ja ginen harreman, laguna, buruan egotagati edo ez dakit, baina hori oso momentu polita. Gero, hasi momentu barregari bat, goratzen du Tibeten, izan nuen arazo bat, orain duela 5 urte erosi nuen Kanboian erloju bat. Hasi nintzen bidaiatzen txirrindularekin, orain duela 5 urte, hor sudeste asiatiko. Eta goratzen dut Kanboian erosi nuela erloju txiki bat. Mangosta. Erloju txiki bat, a juego con la avispa. La avispa zen nire bizikleta, zen horia eta beltza. Eta erloju hori zen horia eta beltza, eta ez neukan ez erlojuri, hor jartzeko en el manillar eta juego con la bici, erosiko dut erlojua, eta Kanboian erosi nuen erloju hori.
Gero, Bangkokera iristerakoan, etortzeko na berriro betatzeko, lapurtu zitaten erlojua. Orduan, ez nuen ekarri eta nahiko pozik nire erlojuarekin. Orduan, hurrengo bidai honetan, Kanboiatik pasatzerakoan, esan nion enekori. Pasatuko dugu pizkatxo baten, momentu baten denda batetik, erosteko hori, orain duela 3 urte erosi nuen erlojua hartzeko. Venga, bale, derto, ez dakize, ja ginen da, eta tipoa akorrentzen zen nigaz, erosi, ni esan nion erosi nizun erloju bat, gogoratzen dut, horia eta biltza tipoa gogoratzen zuen. Badaukazu horrelako berdin bat, eta hau zen, eta regateo, ez dakize, azkenean, gauza da, Tibeten berriro lapurtu zidaten erlojua. Zer gatzen da erloju honekin, nekien berriro bueltatzerakoan piraguarekin pasatuko nintzela leku horretatik Kanboiatik, orduan berriro erosiko nuen beste bat. Baina gauza zen, batean etorri zen monje tibetano bat motorragaz eta bueltatu zidan erloju bat. Makina eskerrik asko, berreskuratu nuen nire erloju famatu hori. Eta hurrengo egunean, hor banegoen Martinorekin, Nikorekin, Argentinarekin. Eta, igo genuen porto bat, zain handia, 3.000 metrokoa, eta jaizterakoan, justo hor goian hasi zen elurtzen, eta erabekin nuen itxaroteko Nikori hor beko partea. Izugarrizko txasegon hor beko partea. Orduan, behan nuen eta hasi nintzen konpontzen botegi, zegoen apurtuta. Eta batean etorri ziren bi tibetano edo txina. Azkenean ez dakit nortzuk ziren tibetanoak eta nortzuk txinatarrak. Arropagatik monjeak badira bai, baina hauek dira ziren tipo normalak, hain ziren monjeak, orduan ez dakit txinatarrak edo tibetarrak zirela. Baina gauza zen jaizi ziren motorragaz, eta hasi ziren txirrindula ikusten, ez dakiz tal, eta esan nion tipoari, jekeinuka eta, txinan izinezkoa da beraiekin komunikatzea, ez dakite ingelese, ez dakite. Eta baita hori, gure logika edo ez da berdina, oso zaila da beraiekin komunikatzea. Esan nion, venga, tío, hemen jarri hortxe aurrean ikusteko, ja lapurtu didate erlojua zegoen manillarrean, txirrindulako manillarrean. Eta, azkenean berriro joan zen atxera, txirrindula zegoen atxean, eta konturatxerakoan, joan ziren, hartu zuten motorra, eta acelera, kristona, aceleradora, joan ziren. Eta, ikusterakoan, pentsatu nuen lapurtuta zegoela erlojua, ze normalean joaten dira oso astiro, aurrezteko gasolina eta hori ez kontsumentzeko horren beste. Eta joaterakoan Ainarin, jokatu nuen atxera, Maria lapurtu dira erlojua. Gauza gustatu zitzaidan edo, nengoen oso aserre eta ziren, agian goizeko 12ak edo. Eta, arratsaldeko 5etan edo, jarraitzen ginen hor txirrindulagaz, eta, nengoen momentu guztietan pentsatzen, ikusten badu tipoa, harritu nintzen, normalean oso baketsua naiz, baina momentu horretan, beti nengoen pentsatzen, como que le metía una paliza al tío, zergatik, lapurtu dira erloju hori, azkenean Martino Niko zegoen oso urrun eta itxaron nuen. Bapatera etorri ziren bi neska, con las manadas de Jack, Tibeten badaude pila bat Jack, dira nengo behiak, eta urrutu ziren bi neskatxo. Eta ni nengoen superaserre, ez neukan gogorik itxeriteko beraiekin, azkenean zerbait esaten bideiarik ez dakit txinatar edo tibetar ez dakit ze hizkuntzan itxegiten zuten horiek. Baina, keinuka ez dakiz, ezin nintzen pizka bat hasi, utziko dut hori erlojuarena. Eta, batean, pruskerra batak txeko kriston gogoak agertu zitzen, eta zer egingo dut, baina esango la de poner el dedo. Eta, horrela, como eskatzen, tira el dedo. Batu zuena txamarra,
eta nuen kriston puzera, eta geratu ziren, así como, eta konturatu ziren, nekari egiten, ahí ya se me pasaron todos los males del reloj, no izan zen oso momentu así guapo, alaia, bueno, ya ahaztu nuen erlojoa eta denetari. Llegatu zen niko eta postio barre egiten negarri, zer gertatzen da, zergatik dago negarri egiten, pero que están llorando de risa, pero ¿qué hay? Es que les he hecho la de tirarme del dedo. Argentina, ez dut horrelakorik egiten, bueno, asaldu behar izan nire zen hori de tirarme del dedo. Hori zen momentua que tengo también en mente. Zure blogean sartu ginean, hainbat bideo ikusi genituen, noren ideia esan zen bideoak hori egitea? Bueno, bideoen asuntua hasi ginen Elneko eta biok Frantzian, bidai batean txirrindularekin, eta, bueno, azkenean bidaiatzea txirrindulagaz dira 8 ordu egunero, txirrindula gainean, azkenean, nekasen zara, aztertzen zara, ez duzu horren beste hitz egiten kidarekin, bakoitza bada lo suyoa, hay puestas, pues es un horror, bueno, gauza da, hasi ginen, egingo dugu zerbait bideoren bat, algo tipo El último superviviente, o chorrada, porque se me ha ocurrido egitea basua, eta hori beti esaten du El último superviviente, la kieska, como azteko suarekin, egingo dugu zerbait, venga, letxo batzuk hartu genituen, eta, hasi ginen bideo tentel bat egiten, eta, izan zen, como las mofas, urrengo egunean, ja ginen bizikleta gainean, pedalak emoten, eta pentsatzen zein izango zen urrengo bidea. Orduan, azkenean gauza da bion arteko ideiak dira, pentsatzen dago egitea, egin aldu, ez dakizera aldatzen, eta gero bidean topatzen genituen gauza guztiekin, egiten genuen bideoen bat, edo ez dakit ikusi duzu hori urtsintxarena. Ez zegoen bizirik, urtsintxa, zegoen hilda errepidean, baina, pentsatu nuen, egiteko hori... Hau da, gehien gustatzen zaidana. Ui, portatu! Y ahora. Hori da niko, handa buena, beko argazkia. Bueno, bitartean, hori, azkenan bion arteko... Nos acompaña una comunidad de piojos. Nos ha infestado la cabeza de piojos, así que lo que tendremos que hacer es cortarnos el pelo. A navajazo no lo vamos a hacer, pero vamos a aprovechar que estamos en una zona muy famosa por donde pasan los búfalos de agua, donde cagan y mean, entonces tener aquí como un fermento. El fermento, esta masilla, es muy agresiva para el cuero cabelludo, así que nos lo vamos a echar por el pelo, durante las zonas donde queramos cortarlas. Como esa... Yo lo Varela. Espera, se me trae esto de aquí en la calle. Ahora que se dice no es. ¿Le montaste estos dos? No, es que sí me cago. Eneko va a ser caña jarita. La sustancia, no podemos mantener mucho tiempo en la cabeza aplicados de fango, pues podría causar unos grandes daños en el cuero cabelludo. Como que rápidamente. Para sacudir bien el baila. Vamos en una zona un tanto fangosa. Ya no la da bueno, vaya.